Euskal Kurrikuluna aipatuzu eta hori da ez, lege honek ere eduki nagusiak askoz ere gehiago zentralizatzen ditu eta Madrileko gobernuaren eskumena izango ditzeko okeraz bada 75 erabakitzea kurrikulumean ez. Hau aldaketa bada ez gaizkina dago datua. Hasi zien horrekin. Esplikatu orduan. Bueno, lehenengo zirriborroan bai aipatzen zuela, lehen esan dut, ez gaur eguneko hezkuntza sistema dela LOE, oinarritutakoa, eta LOEk Estatu Espainolari ahalbidetzen dio kurrikulumaren, irakatsi beharreko kurrikulumaren 95%. LOMCeren lehenengo bote horretan 75%era juntzien, eta bigarren zirriborroan haratago juntzien, ez? Egin zituzten irakasgaiak 3 bloketan banatu, alde batetik behiek identifikatzen zituzten batzuk tronkala, oinarrizko ikasgaiak bezala, izango ziela, lehen hezkuntzari begira adibidez, natur, gizarte, gaztelania, atzerriko lehenengo hizkuntza eta matematika, horiek izango ziren oinarrizko irakasgaiak edo tronkalak behien esanetan. Horietatik, edo beto esan da, horien kurrikuluma 100% Madrilek arautuko zuen, orduan, eta bostetik haratago juntzan bigarren zirriborroan, gerora bigarren blokea izango litzateke espezifikoak, deitzen diona legeak, eta bertan adibide berenerekin jarraituz, lehen hezkuntza izango ziren heziketa fisikoa, erlijioa edo gizarte eta kultur balioa, eta arte heziketa edo bigarren atzerriko hizkuntza, horietan legeak esaten du, erkidego autonomo bakoitzak gaitasuna edukiko duela norberak arautzeko, baina badakizue hor nola LOMCek ere ezartzen dituen eskolaz kanpoko hainbat azterketa, estatu mailako azterketak, neurtzeko ze maila edo hainbat uniformazatzeko, ezta. Baina azterketa horiek zehazteko irizpideak estatuak gordetzen ditu beretzat. Orduan, zuek erabakitzen dezute zer ikasiko duten zuen seme-alabek, baina nik ezarriko ditut ze zuzenketarako irizpide ezarriko dien azterketak. Automatikoki zuen gaitasun hori nahiko mugatuta dago, egokitu barko ez zutelako zuen gaitasuna nire irizpidetara. Orduan, bigarren bloke horretan ere, ematen den eskumena kakotxen artean kokatu beharko dute, ez? Gero, hirugarren blokea, kontrolatu zaitezte hendik euskerarik ez dela aipatu. Hirugarren blokea, espezialitatekoa deitzen dena, hor kokatuko zen euskara, hasiera baten ikasgai gisa, ez hasiera bateko eskema hori zen, euskara ikasgai gisa bakarrik gerora bestelako pixu bat emateko euskarari berari, eta euskara eta eskolak hautatutako beste ikasgairen bat. Eta hemen bai eskumen guztiak arautzeko eta erkidego autonomo bakoitzari eta ez. Baina aurkitzen gara euskara, lehen esan dakoa, ABD eskema horretatik kokatzen dela baten irakasgai zehatz batetan, eta gero hizkuntzaren trataera hasiera baten estatuak hemen aipatuan moduan esaten zuen estatuaren esku geldituko zela regulatzea edo ezartzea gaztelaniaren presentzian nahikotasunez agertzen zen ikasgaietan edo ez. Gerora hor aldaketa batzuk egon die, azkenengo astean edo senatutik pasatzen, hainbat aldaketa eman zitzaizkion hizkuntzaren trataerari eta berriro bueltatuko zien, lehen hemen aipatu dien kontuetara, ez? Baldin eta bermatuko balitz irakasgai ekiz batzuk, edo, hobeto esan da, eskaintza edukatibo hori, akademiko hori, erderaz ikasteko aukera baldin badago, maila horretan, euskararen presentzia egon daiteke, maila horretan ereduan edo